Orain arteko liburutegia udaletxeko azpiko lokal baten zegoan, eta ia lekuz eta oso eskasa. Orduan, guain aukera eukita, hemengo lokalak, babes ofizialen azpiko lokalak aukera eukita, parte hartze prozesu bat abiatu gendun herritarrekin, eta parte hartze prozesu hortan erabaki gendun guztion artean ze erabilerako motatako nahi gendun lokalointzako. Eta handiuntan azaldu zen liburutegia, eta gaur da eguna, ja gauzauta daukeuna, eta guztua gaudena. Zerbitzua lehengoa, baina ja beste erosotasun batekin, eta beste espazio batekin, eta nik uste jendearen txakore askoz erosogo eta gertuko gatukan zerbitzu bat eskeniko dela. Baina aprobetxatu dugu, traslado iteko gara jontan, aprobetxatu dugu inventarioare iteko, izango hiru departamentu bezala, gaztentzako, gaztetxontzako eta gehiago helduntzako, geho ibukak ere ongoia, betiko liburuak, paperen dauden liburuak, geho ordenagailu pare bat ere ongo dira, eta geho aldi beren, liburutegina alboko zeatan, jarri geho ikasgela bat, prozesu hortan ateazan gai bat zala, unibertsitatean dabilen jendea eta aukera eukitzeko, bere ikasteko gela herrin bertan eukitzeko, eta geho beste albon, kazetaguneara egongo da. Da, aztenetik igandea bik irigite hango dira, bakoitza txartelakin, erabiltzaileek, eta emaitza ikusita postekoa da, nola gelditu dan, da azkenen 2 urtetako proiektua ja gauzatuta ikustea, baina batez ere eta ni guztuan nago eindan moduen gatik. Parte hartzen prozesun gatik abiatu ginen, herritarraken bildu ginen, eta handik ateatako emaitza gaur ikusteko gai geha. Mailegoa, erreserbak ere baita egiten dira, liburutegien arteko mailegoa, eta gero horrez gain dugu internet zerbitzua ere badugu, wifiren bidez, normalean izango da. Bai hori wifiren bidez, bai bi ordenagailu izango direla bakarrik erabiltzaileentzat. Gaur ere badugu ipuin kontaketa. Normalean, urtean zehar egiten ditugu bizpahiru ipuin kontaketa aurrei zuzendutakoak. Eta horrela ikartzen dira, liburutegia ikusten dute, ezagutzen dute, eta horrela hurbiltzen dira pixka bat kultura mundura. Umeak asko etortzen dira, bai bakarri batzu behin adin batetik aurrera bai gurasoekin, eta gero egia esan denetatik, baina gero ja pertsonalduak, ja pixka bat denbora libre duten pertsonak eta gustora edo gustatzen zaiela liburuak irakurtzen. Bai paperezko beharra, bai beste eskarrietan irakurtzeko beharra ere. Eta hori liburutegiko zerbitzuak, ez dakizu, baina liburutegi hau ez da bakarra. Badago zarea bat liburutegi Euskal Herrian, liburutegiak zarean daude. Beraz, liburutegi zerbitzuak egiten duen, sustatu duena gaur egun da ibuken mailegua. Aurten jarri da martxan eta liburutegiatik saiatzen ari gara hori baita ere zabaltzen, ez? Jendeak ez bakarrik paperean irakur dezala, baizik eta baita ere ibukean, e-readeran, tabletean, baita ere smartphonean adibidez. Badugu aukera, aldizkariak mailegatzeko aukera, DVD-ak, CD-ak, astelehenetatik ostiralera, lauterdietatik 7:30 arte. Sortzen denetik gizaki batek bere bi esku badauzka, batean izan beza bokata, ta bestean liburuxka, ta bestean liburuxka.